Kaixo danoi eta ongi etorri Galdegasteko beste saio batera. Gaurkoan Almen Arizmendiguneko ikasleak izango ditugu, DBH lauko ikasleak elkarrizketatzaile lanetan. Eta gurekin platuen dauzku Gari Etxabe, Lide Goenetxea, Mikel Aramendia eta kontrolian errealizazioa jarraitzen berriz Unax, Gartzia Etxabe, Oier Aranegi, Alaine Garzia eta Izar Garzia. Eta gurekin platuan, gure gonbidatua gaurkoa berriz, Izar Bedia izango da. Izar? Kaixo. Kaixo, ze moduz? Ondo, bai. Prest elkarrizketarako? Prest. Kantxan hobeto, Galdegazte baino? Nik ustot baiet. Bueno, lehenengo eta behin, elkarrizketia hasi aurretik, bideotxo bat ikusiko, Aitor Agiriano lankideak indakoa, zu pixka bat, keixo esauketako. 1985ean Arrasaten jaiotako saskibaloi jokalaria dugu gaur gonbidatu, Izar Bedia. Eskoriatzako taldean eman zituen lehen pausuak eta gaur egun saskibaloiarekiko duen pasioaren hasiera izan zen hura. Baina saskibaloi jokalaria izateaz gain, irakasle ikasketak ere baditu eta erizaintza laguntzaile izateko ikasketak ere eginak ditu Bediak. Hala, gaur egun Gasteizko Miguel de Unamuno ikastetxeko hezitzailea da eta Arrasateko institutuan bidelagun deituriko proiektuan dihardu lanean. Zehazki, ikasteko beharrak dituzten ikaslei laguntzen dihardu. Eta ontseko sare sozialak ere berak eramaten ditu, beraz, influencer dela ere esan dezakegu? Galdegazte saioko sareak eramateko prest, Izar? Ikasketak eta lan kontuak aipatu ditugu, baina nolakoa da, Izar? Begira, alaia da, geldi ezina, lehiakorra, heziketa fisikoko irakaslea izatea helburu duena, eta txikitotik baloia eskuartean izan duena, beti baloi batekin, eta baita hori izan ere gurasoen aletik herri eta jasotzeko arrazoia. Eta gu jakin badakigu, aizpa saskibaloian jokatzen hasi eta bere entrenamentuetara eramatearen ondorioz hasi zela saskibaloian jokatzen. Eskoriatzako Areskon hasi, Gasteizen Araskin jarraitu eta ontxe taldera heldu arte dena eta gehiago eman du, eta ematen du partidu bakoitzean. Pentsa dena ematen duela 2018an kirolari oneraren saria jaso zuen eta Arrasaten. Kirolari profesionalen munduan ere elikadura, entrenuak eta osasuna garrantzitsuak izaten direla kontuan hartuta, ez du lesio handirik eduki Bediak, denetik jatea du gustuko eta prestatzaile fisikoak esandakoak oinarri hartu eta egiten du aurrera. Eta astean 4 alditan joaten da gimnasiora. Fin. Imanoltxo, zu ere joaten zara fin astero gimnasiora, baina ostean tragoska dagoelako, ezta? Ai, Ugarte buru entrenatzaile jaunak jarri behar zaitu fin entrenuan. Eta nola ez, gure soinu teknikari handiak ere eramango zaitu bizixan, bueltatxoren bat ematera. Lagunok banoani ere entrenura bitartean beroketak eginda badituzue, mila dantzan jartzeko ordua duzue. Izar Bedia, ongi etorri Galdegaztera. Zerizat? Zerako politxa bidixua guztago bai. Aspaldiko irudi batzu bada. Ostras, bai, eta harrituta nau, porque lehoko aldiz ikuste dutela irudi horreik, eta politxa. Egongo die sarrabape bai, hasi bier zopetan, baina, bueno, badauz, azkenien partio asko jokatitzu zuen bagoien nien bai, eta bagoienan horrek batute badaz, eta esandakoak ondo esan da? Bai, esandakoa dana ondo esan dozue, eta hori, super politxa guztago eta asko. Gerrik asko beraz, Aitorrei, ez da? Bueno, hasiko gare? Bai. Bueno, zuei guro zuenien. Ikusi bideoa eta galdera bat itxekotan eta zeba zinen saskibaloian. Saskibaloian hasi nintzen nire aiztean gatxik, azkenian nire aiztea itxen zauen saskibaloia eta ninguen eskubaloia saskibaloia tartian horrez nakixen ze erabaki. Eta nire aizteak eraman zuzten behin bere ekipuakin entrenetan, bere entrenatzen esan zuzten, haber nahi nahuen pasau, entrenatzen haiekin eta hor fan nintzen, eta hortik aurrera ja saskibaloiko kantxetan egonaz. Zenbat urtekin? 10 urtekin ero? 11 urtekin. 11 urtekin. Ordutik, hainbat partio jokatuta gainera, ez da? Bai. Kontabilizauta, zenbat partio? Ez. Ezin ezkoa, ez da? Isa oina urtean denboraldika eta listo. Eta, bueno, ze klubetan edo zenbat klubetan egon zara? Ni egisa zan da hemendik Euskal Herritik ibilinaz eta 3 klubetan. Hemen hasi nintzen Eskoitzan, Eskoriatzako klubian, nireko pausak ematen, eta gero Arazkin egon nintzen jokatzen 7 urtez. Azkenian ikasketak Gasteizin nauelako, eta azkena ontsen. Eta hau nire laugarren denboraldia Arrasaten, nire herrixan eta ontseko klubian. Eskoriatzan hasten dana,
Horutza azten da, ezta? Bai. Nire herrixa eskoitza da, eta horregatik hori izan bier. Gustoren esanike nun egon zaren edo nun zauzen? Jo, eske die etapain desberdinak, egisa esan geratuko nintzela etapa bakoitzetatik gauza hon askokin orduan, jo, eske eraman ditut leku danetatik lagun honak bai, orduan ezin dut esan nun hoberen. Bat aukeratzea zaila, ez da? Bai, zaila, baina oin oso gustora naguntzen, hori egisa da. Eta baina ezin leiket esan eskoitzan txarto egon nintzeneko, ez nazfan eskoitzatik besta txarto ninguelako, ero arazkitik ez, azkenean etapak itxi behar izatia eta hori orduan zaila. Eta nola bizi izan dituzu etapak aldaketa horiek edo? Bueno, hasieran, galdera hona, hasieran adibidez eskoitzatik arazkiko etapa hortan, isa pentsau garekin hauen, azkenean Gasteizera gure nauen fan bizitzera, orduan ja lagundu zuztuen eskoleratzakoak kluba bilatzen Gasteizen, eta fan nintzen mazo menos altuntun, ezagutzen zaudelako ma dezala zuzendarixa gutxi gara klubekoa, eta hor hasi nintzen lehoko pausuak, orduan izan zen un poco fluido. Baina gero arazki ontxeko etapa ona hueltatzea izan zen pixkat, eman notzan nuen huelta asko, azkenean lehoko ekipuan egon nintzen entrenetan eta holan, eta ez nekixen huelta barrazatera, gelditu ja Gasteizen lanian, orduan bai izan zen erabaki bat bastante gogorra momentuan, baina gero erabaki honena, nik uste. Inauena. Etxera bueltatzea eta etxian, mitzate kantxiak gertu ukitzea gabe, erabaki zen behar egingo dago, ez? Zela baitz? Bai, asko kostau jaten, baina ez etxera bueltatzeagatik, baizik eta igual, hemen ontsen azkenean klubak lehoko pausua izan zen seniorretan neskak ateratzia, bigarren urtia, eta zaukon provintzialeko liga bat. Orduan nire esaten etorri hona, lehoko mailako partiduak, entrenamenduak jokatzetik. Provintzial batera, ostras, igual saltua bai, nau prest hori txeko, baina gero azkenean lehoko maila nazionalean, bigarren maila nazionalean euki gauen plaza, eta super ondo, super gustora, eta hori, esan dakoa erabaki honera. Zauzu, bueltetiana etxera, ontxera jolasten, detzen basetun ontxertan negako ekiporen batek fango zinen Ameriketara jolastera. NBA, eske jode, klaro. Bai. Dirua gaitxik edo zer gauza ez, baina. Baina esperientzia eta dana, bai. Gaina liga oso ezberdin bat, eukiko banauen fiziko, talentu eta hori hor jokatzeko, bai. Referente handixenako gai, angua di, ez da, geixena, asko. Bai, eta instalazioa, dana, preparazioa hor, amarrekoa dana izaten da, eta hori elitezko maietan dabitzie bizitzen eta jokatzen orduan, bai. Esan duzu, LFB mailan zauze ontsen, ontxekuok, emakumezkoen bigarre mailan, eta nadala, arazkin ibilizitzen nien, lehenengo mailan jokatzeko aukeria baukizauen, ez da? Bai, arazkin egon nintzen azkenengo 2 urtiak, egon nintzen lehoko ekipuakin entrenetan, dinamika hortan sartuta eta etxeko partidotara faten eta bai bidei batzu bai haiekin itxen. Eta aukin hauen esperientzia partido batzutan minutu batzu jokatzeko. Zurekin batera, beste lagunkide batek bai esperientzia izan, zurekin hori bizitzeko eta bideotxo bat bieldu duzku zuretako bai. Kaixo izi ze moduz, Irene hemen Nueva Yorketik, eta gure nagoen aprobetxau bidixo hau esateko oso arrona bola zutaz. Uste zarela ezagutoten jokalari langilena eta, jokalari eta pertsona langilena, eta asko miresten dut, azkenean lan hori eramatezula beti irribarre batekin eta energia askokin. Eta, dakizu moduan gu ezagutu ginean arazkin jokatzen zingu zen, eta ointzare ointxeko Liga Femeninako jokalaria, kapitaina. Eta nire galdera izango zen, aber horrek ze garrantzi daukon zuretzat, eta aber zein izango zen kapitain izatearen alde on eta txarrak, bale? Uxu bat hemendik eta laizter ikusiko gare. Galdera hona bai. Jo, zerako ilusioa,
asko posten hau Irene ikustia. Zurekin egon zain, ez da? Arazki. Bai, onja hueltan da, uste zapatuan datorrela bi asterako, baina, bueno, dago asko ikusteko. Galdera, ontxeko kapitaina izatian alde ona eta txarra. Alde ona azkenian erreferente bat zarela eta hor egon bizarela al pie del cañón beti. Eta txarra bebai da, azkenian zu txarto egoten bazarela edo ezin dozula guki espazio hori igual, ostras, kapitain moduan igual ezin zare txarto egon, porque bihar dotzu beste kide batek ondo egoten. Ezin zu igarri, ez? Bai, igarri, ez? Famizare zure jarrera on guztiakin ekipua hor goia mantetzeko. Eta komentari ero jarrera negatibo horrei huelta ematen egon beti. Bai, lankidero, jokalari, zure inguruko jokalari, bai, entrenatzaile momentu txar horrei aurre egiteko. Eta orduan, da, como ona, porque azkenian pertsona ero jokalari hobia itxendotzu olako jarrera ukitzea, baina txarra bai, espazio hori ezin jatzula eman, ezin dozula hartu moduan. Jatzu pasau esatia, ez du gure, kapitaina izen. Izeteko beste bat, justo garaitxar bat eta ez du gure izen zu. Bai, azkenian. Egoko da reakzio hori bai, ez da? Bai, hori da, eta ezin dozu. Eta da, como ez, da ostoguna daukotzu entrenamendua eta berdin da. Daukotzu un día de mierda ero etapa txar bat, porque zu igual jokalari moduan besta ezaz en tu top, baina famizare con tu buena intención eta jarrera honakin. Eta hori jokalari hobia itxendotzu orduan bebai dau, como ona eta txarra, hori izango nagoenik. Zu basketian balantzestuen ibilitza, bat itxenduzu, esan da benekin? Bai, bueno, ni kapitaina nazi zen, baina bai, danakin adoz. A ber, rigorotitxea galdera bat, baina, bueno, ez da saskibaloia. Bueno, ez hau zu, arazkira fanzinela ikasketeatik, ez? Eta ze ikasketa izaben zela, erun zauen saskibaloia eta ikasketak eta... Hori bastante errexera mandu, porque goixetan ikasten hauen, eta gero atzaletan entrenamenduak. Gero bai egon zan etapa bat ikasten hauela, baina justo goixetan eta entrenamendu batzu goixetan izaten ziren, baina ematen zuzten aukera igual faltatzia ikasketa horretara eta entrenamenduetara fatia. Orduan, betiko kidot errestasun hori. Eta ikasketak oin arte oso ondo eraman ditut eta konpaginatzen eta nire denbora oso ondo eramaten eta egunerokotasun hortan lanian jarraitzea bi kasuetan. Bai jokalari bezala eta bai ikasle bezala. Taldekidiekin harreman ona edukitzea bai, ezinbestekoa izango da, ezta? Bai, nire ustez gauzarik klabienetariko bat, gero azkenian langiruan bezala zure kidiekin ondo eramatia, ekipuan bebai berdin. Azkenean motivazio hori, plus hori eukitzea, zinbestuekua da, gero entrenamendutara motivazioakin fatia, goguekin zure... Bale. Zerbait zauela hortik. Jarraitxu. Bale. Eta hori, azkenean hori, klabia da, fateko motivazioakin eta langiro hori sortzeko. Barrein jot, kontua da, zure taldekideak, zabitzelako, lorak botaten, baina eurak ez die lorak botatekoak, eurak adarra joteko adieta. Bueno, kaixo izi, zatia zarela eukialdoen kapitaine oberena, baina bai izan dio zarela bastante despistada. Dibidez, fanzen urtean Logroñoko partiduan fantazian ean 3 minutu, pentsa zebena 3 segundu fantaziara eta kanpurdiki balego eta zebenian. Edo gaur moduan, orkatila bat gaizki daukotzula eta bendaudozu bestia konturatu gabe. Eta konturatu zadeia justo zapatilla jartzen ari zinenien. Eta, bueno, nahi dugu dano jakitzea zehona zailen txistia kontatzen, eta nahi dugu gotiratzea lehenko guztian kontatzen zinun txistietatik bat eta danoi kontatzea. Venga, ba. Joe. Zer jatorrak, taldekidia, enitzen aldatuko taldez, nire taldekidien gatik, zarako adien, Bueno, ez que hobeto pentsau biot orduan, Ondo, gauza asko zan dituzte horre, Bai. Adibidez, orkatila bihurritxu eta bendia bestien jartiana. Olakoak... Eta artean pasau zan gainera. Osea, resientia da. Olakoak askotan? Bai, banaz despistadia, banaz, eta bai. Bai, aztu ditut igual
partioko frakak, goia zen Gironaruntz, uste dut, eta autobusa itxoitentari. Ostras! Behiratu nagoen, ez dakize bat, naukon hor presentzia bat, eta ostras, frakak. Eta ginen, nire etxera hartu, eta esan, joder, izan. Goia zera Gironara jolastera, eta frakak ezaztu, bentsataztu, cepillo de dientes. Ondo, eta gero esan dabe txistia kontetan bebai, abila zarela, ezta? Bai, baina, eske... Ezin nire kontau. Jatutorten burura bato. Eske gainera un desastre bai txistietan horregatik. Eta kontabidot bat, orduan. Gure bozu bai, kontetako, ezta? Bai, konta. Bai, gero zuek, Hori ja. Bai, kontako bat. Vale. Gehien asustatzen dauen lora ero zein dan? Bambu. Oso naha, Da ona, dalako hain txarra, da ona. Balakoa kontatzen gitzien. Ondo. Eta da bakarra igual akorretak azela. Kapitainan inbiarreko bat bada hori, ezta? Bai. Humoria jarri, txista txarra konta. Bai, baina desastre. A ber, gare ekipo bat bastante desastre txistietan. Jokua. Bat, Ormaider. Preparau. Hon txistia kontabiko seguramente. A ver, Minator gaur trasto askokin. Trasto asko. Lehenengo eta jarriko eta berdian holan. Zue joateko apurrat ideia hartzen. A ber, gaur zertan jolaztuko dugu. Zetan uste zue jokatuko dugula gaur. Futbolian. Ikusiko dugu igual Izarrosona izango da. Lide bai igual, ez? Ikusiko dugu. Baina, eingo duguna da, hau jartzen da buruen. Hala? Holan. Orduan jarri bieko duzue buruen. Bai, nik ez dut jarriko, izango gara epai. Jarriko duzue zuek buruen. Orduan gaur, zure hortu betetzia dan, ez da? Jarriko hasiko gara zuregaz. Zorion amike! Oso ondo. Orduan, hori ja buruen daukogunien, egin marko duzuena da mimika. Bai, hori lehengo zuk, bai, gero bestiak. Orduan, ipiniko dugu hau hemen erdia. Eta hartuko duzue, hortik hitz bat. Hitz hori hartzen duzunien, zuk, alegindu barkoza, besteak, mimika egin da, besteak asmatzia, zer dan egiten zabizena, mimikak funtzionatzen da moduan. Bai, baina besteek asmatu alizeteko, eta pentsetan dabena esan alizeteko, egin beharko dabena da, lehenengo lako bat hartu, eta sartu, eta ez txartu bota. Sartu, bai. Orduen, emango dutzu edaz, hemen pelotak, bi epakoitzak adibidez, hori da. Iban atukot. Oso txarra baldin basai, jokoa ensegida, maituko da. Hartu papeltxua eta hasingo gare, Hori da, bai. Presa, zuken biozu mimika. Eta besteek, asmatzeko, hitza esan aurretik, asmatu alizeteko. Bota eta asmatu. Eta sartzen bada, hitza esan aldo zue. Bale. Bai, eta lehenengo asmatzen dagoena, punto bat. Presa hauz? Fijo, presa hauzela? Aquí baino lehena, botarenke eta gero asmatu. Bai, bueno. Pozu asmatzen, pelotita dana jasotzera familia. Prest. Amurre. Bai. Bai, hasiko gara denporia. Venga, ba, bi. TikTok. Oi, markatu. Bota. Bota? Ai, Dios. Izar. TikTok. Bai, ondo. Izarre, punto bat. Orduen hoi, paso burukua Izarre. Eskerrik asko. Bueno, hau zen prueba, Vale. Ikusi dugu, lide oso ona ez dela, Bi bota da zuzia. Esplikazioa ondo inozu, baina eske ni pentsartu ingo naben, Txar, mimika nona za? Bai, txistia kontetan moru, Venga, ba. Jogaratu bota lehengo, Esan bitu zuen, geldi egon izar, zartzen. Hartu. Buah, es que supertxarran, ez? Es que holan zaila da. Es que supertxarran. Izar bat hartzegia. Hor, hola bai. A ver, alegindu barri da. Badakizue, Bota. A ver, zer da? Mendizalia. Paisakestola. Bai. Eskola. Hori da, eskola. Bai, inda, motxilaga. Gaio bajanda, mentira, eta idaztia erakitzen zeraben.
Venga, bai, txuki hain Josu, así que beste alderontz. A ver, hartu barrutik. Pelota barik ebatzen babiz, Bai. Dakotzu mi. Hartu bat ematu hortik bestela. Ba, txabala, guzti esmaketan ikusi dut bat. Esto es esmaketan. Hori ez hartu, Mari? Ezin trampa, bai. Ikusi. Ez dut ikusi. Ez dut ikusi. Venga, ba, animo. Txoine? Aldotin bate bat. Bai, barrura. Baina ez dakit, saskibaloi jokalaria, saskibaloia... Zer da, ber, alegin du, gehiago. Joder. Izar. Bai, zer bai gehiago. Ibili garen lehen berbetan horreina. A berri? Saskibaloia, bale, eta saskibaloiak ezer. Joder. Bueno, esan, Izar. Jaurtiketa. Ez. Zeta? Ez. Baina ezin den berbak. Bueno, alegin du, venga. Imita Trump, eta da. Ai, mierda. Oli, lehen sartu dut bat. NBA. Nire pistatxoakin, Jo, Zin zen gelditu, jarraitu bide gauzak egiten. A ver, nik uste dut hemen bidala mimika eta geldi. Bai, bestela holan burua, holan geldi. Txon, jarri buru ondo. Izar, ez dakilik ekipotik botan izaitxuen, Hemen beste bat. Ba? Vale, barru. Izar? Baina hurbil dabil. Asmatu bestera, ber, eta listo, pelota barik. Izar gaurko sartu, bale? Irukoak, biziak, jaurtiketak. Zer ikusi dugu zurekin ikusi dugu. Zer esan A leko, ver. saskibaloia zu. A ber, badu kolore bat hemendik? Ze kolore diozu? Ez alik... Ah, hori! Baina eske ez da... Ontxe. Bai. Ondo. Venga, ba, benik. Zer uste, gaur entrenamentura ez dutzu itxi sartzen. Jarri bidezu behago entrenatzeko. Gaur ez ze pasoko pelota. Venga, ba, oie. Venga, bai, prest. Vale. Venga, ba. Bat, bi. Jarri burua irregatza, ja. Atertuña. Eta lehen gainera, Vale, Perfecto. Ba, Listo? amaitxu dugu orduen Iban oia, honekin. Oso ondo. Eta hemen itxiko zaitxuet. Jarraitu jokoakin. Bai, eske. Agur. Zelako txarra garen, Ba, desastre. Bai, punterizan eta bai, mimika da puedo. Esa ezin errexak, Zailtzamar jarri duzko, baina nik uste dut trukua hor zabela, Ondo jarri burua, eta hola mobiluten, mimika itxen eta Bueno, jarraitxu ingo, ezta? Piko zu ba, referenten bat, ez dakiten ebean, hemen, zure ekipuan, referentiak eukiko itxuzu, ezta? Horri jarraiketako. Bai, diferentiak hori da, inguruan lagun bezala referentea daukot, gero bebai horien WNBAan bebai Sabrina Ionesko asko guztan jokalari moduan, eta adibidez Irene atera da bebai gertuko referente bat eta asko apoiatzen garela mutuamente, ez dakite referente ezberdinak eta leku ezberdinetan bebai. Gaur egune ontxe taldeko kapitaina zara, jokalarixa, eta kontrolgaleatik galderatxoa dauki zeuretako, ez ze taldekoa zaren jokalari gisa, ze taldekoa zaren, ze taldeko jarraitzaile zaren. Jarraitzen dut asko emakumezkoen lehoko mailako liga hori, asko jarraitzen dut eta asko guztan jat Valentzia Basket, Valentziako ekipua. Euroligan eta ligako oso ekipo potentia direztelako eta asko guztan jat aien jokua. Eta adibidez Valentziako jarraitzailea banaz. Eta horritako jokalari bat? Valentziako jokalari bat? Raquel Carrera adibidez. Gueltau dala lesio potente batekin. Bueno, joku bat jain dobela, beste bat ekarri duguk. Dala, esango zugu 3 jokalari. Da, neska, mutilak edo NBA-koak, Espainiakoak. Eta, zuk esan biko zu zeinekin eskonduko zinen, zeinei emango zutasun musu, eta zein kenduko zauen. Ez ez, berekin ez. Kendu, etxera. Frakabila etxera. Aixien geratu. Bueno, azten gare. Marcus Howard, gero Merwin Pantzar eta Dario Brizuela. Doko argazkia gure bozu. Erakutsi hor, kamerara bai.
Hortxe, ikusten da. Marcos Eskondu eta Dario Brizuela musu bat. Eta bestia? Bestiak fuera. Venga, beste bat. Michael Jordan, Sergio Llull eta Khalifa Diop. Eske izenak ez dakit pronuntzietan, Llull musu eta Michael Jordan Eskondu eta bestia fuera. Jokoa zamorra ba. Bai. Bueno, gustau jate. Brenna Stewart, Raquel Carrera eta Keral Casas, hemen Valentzia. Brianna Stewart Eskondu, Raquel Carrera musu eta Keral Casas fuera. Pobre. Pobre tías, Bai. Fuera. Stephen Curry, Juancho Hernán Gómez eta Timote, bueno, hau ez dakit pronuntzetan, hau ez esango. Stephen Curry Eskondu eta Juancho musu. Eta bestia nabizenaz da, Timote? Luau Cabarrot. Hori fuera. Eskondu, musu, fuera, eta parranda? Zeinekin ikusten parranda? A ver, Gabi... Ez que ya, hori jarriko zauen, Ez que hori da, parranda da zeinekin bota, azkenien. Saskibaloi partioa... Ez que fuera hori txarto. Izar, esan egisa. Saskibaloi partioa galtzen danien, parranda. Irabazten danien, parranda. Ya está, bai. Ez que niri ja resakiak irauten duzta igual, ja azte bete, eta ez da broma. Entrenamentutan igarri eta urreko partioan behi igarri. Bai, orduan itxen dut, bukaeran fijo, denboraldi bukaeran fijo bat, eta gero, baina nire juerrak utxitu dira asko. Urteak handitu eta juerrak utxitu. Hori hola izaten da. Jokalarixekin, taldeko kidiekin bai, gero bestela kuadriakoekin eta bagutzu itxuria urteteko, arrasaten betiko egunetan, seguru, ez? Santa Masak, Maritxuak... Hori da, eta arrasaten bai, hori zapatuetan hemen jolasten dugula eta holan, azkenean haiekin afaritxua eta holan, bai, hori izagerrau. Eta gero bai, astean zehar, azartan juntatzen gare kuadriakoak afaltzeko, holan daukogu etxetik kanpo bizi gareno, behintzat juntatzen gare asteartetan afaltzeko, eta hori holan izaten da. Etxetik kanpo bizigarren batu die, zuela gonape, zeure kontutxuak esateko. Honeipe gaizto zabarrak izen dien. Bai, eske badie. Nor zauen izarri juerga baten karteria lapurtu zutzianien? Ni egon nintzen Gasteiz ostegun baten ustot izan zala. Bai. Ta zu baitxa, Marina, zezu bertan bizizitzen. Ez que gengo zan txapelen, txapel tabernan, eta ikusi gauen zelan gizon batek lapurtu zotan kartera atrasotan poltsuan poltsikotik. Baina eske son 2 metroko gizon bat, son un armario. Alias el armario. Eta urten zan beratzetik, korriketan atoan etxe hori. Tipua korrika, da izan bai atzetik. Izauen eskalestri. Gasteizeko alezarretik, persekuzion, eta tipue kurba bat ematerakuan jauzi izan, ez? Eta orduan berak aprobetxau zauen hori da, eta hartu hotzen karteria. Bueno, tipuak ikusi zeban izar, akojonauta eta buelta hauen zutzen. Eta botazotan kartera eta pila izan, korrika bat, enzuperako. Eta gero esan izan gainera, rekuperau zaben kartera eta gero juergan gazela galdu izauen berriz, galdu jako. Kostau jako nakit lortzie kartera. Hori zan el destino, Horretan zain dugu bai, baten ginen nian aixeara de after, izar botaten zala eskailiretatik rollo al publiko como estrella de rock. Osea, bajetan zauen eskailerak eta bosgarran eskailiretatik itxen zauen salto al vacío. Gure rock izarra. En plan, que me cojan. Egon da norbait azpixez. Ja, esan hauzi. Zan jendia, eusteko, Qué bueno. Zan orduko bere jobia. Ai, maite zaitu guizi. Aupa galde gazte! Qué tías, o sea, ezin isirik egon bihar, Jagotu taldekide oso jatorrak eta lagunak... Eta kuadriakoa, vamos. Oso maja, Bai. Zerako gaiztua dien, Eso bien inventado beste zeo zer, ez? Egixe da, tal cual. Egixa da. Bai. Blakoak barra orduen. Bai, gainera lehen, vamos, es que esan hori, Gasteizen ostegun eta zapatu. Osea, ostegun zapatu. Baina, bueno, gazteria. Bai. Ondo, ez da. Ondo pasetan gauen. Bentsat, eta horien bida. Horien inbida, ez da. Horien inbida. Disfruta benbida. Kirola bai, baina disfruta bai, ez da. Bai. Eta humore honekin gainera. Bai, ez. Ai, ama, zelako esperientziak.
Bueno, Izar, eskerrik asko, eurekin egotiarren, zeuei Arizmendi Almene ikastetxeko ikaslioi bebai, baitxa kontrolien zauzenoi bebai, eskerrik asko etortziarren, eta bueno, urrengo saioan ikusiko gara elkar. Eskerrik asko!